Zer da herri kurrikuluma niretzako? Niretzako herri kurrikuluma da Aramaioko herritar batek bere herriari buruz zer jakin behar dauen edo osatzen dauena, ez? Herritar bezala gu ari gara hazten eta hazkuntza horretan gauzak ikasten. Eta zer hobeto eta herriko gauzak ikastia, gertutik gertura ikastia. Landariei buruz hitz egiten digutenean, animalien proiektua lantzen dugunean, bertan daukau zer ikasi, nondik ikasi. Herriko pertsonetatik ikastia. Herri kurrikuluma garrantzitsu ikusten dut, bai alkate moduen da bai liderni moduen, azkenien askotan eskola arautuen eta erakusten dielako gauza garrantzitsuek, ez? Baina igual bertako ez da erakusten horren beste. Eta lehenauko gauzekin eta osko transmisioen aldaketa asko gondidez, eraldaketa asko kideu gizartiek berak, bai Aramaixon da bai edozein herritzen. Orduen apur bat osko transmisioen eten hori gainditzeko eta purtsu bat danon artien hausnartzeko zer da Aramaixo, zer da garrantzitsua Aramaixotik eta holan, horre apur bat eraldaketa da honbida eta herri kurrikuluma tresna interesgarrixe da zentzu hortan, ez? Adostu da, zer ikusten dugu garrantzitsua Aramaixotik erakutzi bidana, ez? Nik uste dut derrigorrezko pausu bat beharko zala, ez? Ni eskolan ebilintzan garaian, gauza asko erakusten dira, edo aipatzen dira, edo gomendatzen dira, izan daitezke geografia, izan daiteke religioa, izan daiteke mila histori. Gero bizitzan zehar, balio aldizakenak, baina gero benetan bertan egunerokoa gertu daukaguna ez da ikasten, ez? Herria zer dan, nundi bizi garen, zer egiten dugun, zer jaten dan, eta zer edaten dugun, zergetik zaindu behar ditugun inguruak. Gero gertatzen da, zirkulo edo beribil baten sartzen gara, konsumitzen hasten gara, bizitzan aurrera doia, eta gero berandu baten konturatzen gara gauza gaizki egin ditugula. Orduan, nik uste dut beharrezkoa dela eskolan mailan gauza honek txikitxotatik gehiago gazteia. Azkenien, kanpotik datorren herri kurrikulum batek igual ez dau begiratzen hainbeste identitate kultural ezberdinek, ez? Eta igual hemen bai dauela euskera ez da gize ondarein material pila bat, nula huitxeintxune kanpoko kurrikulum batek eta igual ingerra munbiko jakon. Nik uste dut azkenin gaztiek garrantzia handia daukagula azkenin garelako lotura zuzena eskolatik urteten dien, umiek eskolatik urteten dien momentu edo azkenin bizi dagoena ez, gu bizi gauelako eta esperientzia edo, eta azkenin bideratzeko lagungarrixek algarela izen be, ez? Momentu hori zetetan nahiko zaila, aukera asko daukotzu, buelta asko alditxu emun bizitzakor, nik uste dut gure lana izango zela bideratzaile lan bat umiekin edo gaztienekin. Azkenien nik uste dut liburuekin baino herrixen biherra kasetu biko leikiela horriaz. Zergatik da premiazko herri kurrikuluma? Niretzako pertsona bati herri kurrikulumak indarra emoten dotzelako. Indarra emoten dotza norberaren herritik ikesten dauelako, herriko gauzak ikesten dauelako, eta horrek nortasun emoten dotza. Gaur egun gainera garrantzi berezia du, ze globalizazioa dela eta hain nagusia da. Beste, ezakit, kanpotik indar gehien daukanak, ez da? Eta orduan, uste dut oso importantia dela herria benetan ezagutzia. Eta herrian, ze gauza desberdinak egiten dira ezagutzia, ez da? Nik egiten dudan lanatik baino gehiago, nik uste jakin behar dela Aramaixon bertan zenbat gauza ekoizten dien, zenbat baserritan eta ustiategietan ze produktu hona dauzkaun, jakitea uste dela interesgarriena. Eta zuzenean beraien gana jundatxekela eta egunero plateran eukiditzazkeula. Aramaixok berak aberastasuna handixe dauko esparru askotan, horietako bat musikaren esparrua da, betidanik historikoki indarra handia auki dagoena da, izan ditu herritarrak oso trebeak izan dienak esparru horretan, eta horri lotuta azken urteetan, eta ja bultzada bat eman, azken 10 urteetan, bertso mundua eta bertsolaritza dau,
indar handiarekin jaio zen bere garaian, txapeldunak ere eman ditu, eta gaur egun bertso eskoletan adin desberdinetako jendea hor dabil lanean buru belarri, eta esan gehike oinarri sendo bat ezarri dauela etorkizunerako esparru horretan. Aramaioko umeak edo jendeak jakin barko zukeena, nik uste dut dela pixkat Aramaion egon den bertso inguruan edo musikaren inguruan egon den afizioa eta bai emankortasuna. Umei presentzia hori azaldu behar zaie, edo importantzia hori edo garrantzia hori azaldu behar zaie. Nik uste dut, zuzenien hau ez baldin bajakie be, eta hori familia askotan igual pasauko zen, etenen bat egon delako tradizioen edo transmisioen, iruditzen jakin behar da biela, garai baten asko kantetan zala, eta etxietan kantuek oso presentzia ondixe zaukola eta importantia zala kantetia, ez? Eta bertsolaritzan inguruen be, bertso eskola barri samarra dan arren, eskitzela zerotik hasi gu be, eta bueno, betian ikindala bertzotan, igual ez gaur egungo proiektzioekin eta mailakin, baina hemen bertzue presente egon dela etxe askotan, sukalde askotan, eta bueno, hori baloretan jakin behar dela. Etorkizun baten alata dugu guzteko jaten, hori eskolako kurrikulumian txertatu da egotia, eta ez izetia bertsosa elkartia zerbitzu hori emun bida duena, baizik eta eskola berak bermatuta eduki daixela bertsolaritza eta bertsogintzan emuten den ikasgai bezala ematen den hori kanpo agenteatek emun beharrien barnean irakasleek euren kurrikulumian matematika edo ingurune edo beste hainbat ikasgai emuteko gaitasuna dukien neurrixan, bertsogintza edo bertsolaritza emuteko gaitasuna edukitzea litzake idealena. Nik uste dut, eskolan honek espresio dena badaukiela bere tokixe eta emute jakiela garrantzixe eta gaina Aramaixoko eskola txikine izen da oso kontziente die abez batza badauela, bertso eskola badauela eta hori asko sustatzen da, ez? Baina alata be, nik pentseta dut, ondikon presentzia gehiago edukiko zabiela. Igual behar da, ni olako gauzetan oso sartuten hauelako, baina nik uste dut presentzia hori oso importantia dela eta indarra emun bijakola. Animau parte hartzera, indarra emun baino gehiago animau horren parte izatea. Umea ikezin bieda Aramaixo, segur ze edatekoa da, baina ikezin bieda nun bizi da. Bere historia, bere ingurua ikezin bieda. Eta noetxako lehen esan du bezala, genuen Vicente Goikoetxe ekitaldia jarraitu bieda hola. Egon bieda harremana bai ikastola eta udaletxea kultura arloarekin. Aramaioko ikasleek eta umeek noski herriko ezaugarriak, herriko kultura, bai historia, bai bizimodua, ez? Bai baserrietan egiten den lana edo kanpoan egiten den lana. Noski umeek herriko guzti hori jakin behar dute. Bueno, Aramaixok herri bezala oso importantea dana da ze elikadura eredu nahi dugun gure etorkizunien eta hortan uste dut privilegioatu batzu garela badauzelako Aramaixon bertan, bai nekazaritza ekologikoan eta bai abeltzaintzan eta jasangarritasun eredu horretxean lan egiten dauenak eta uste dut oso lotura garrantzizkoa dela eskola eta eredu hori eta joan etorriko ibilbide hori egitea eta herrixen bertan indartzie elikadura eredu hau. Nik nahi nuke umeek baloratzea tokien tokikoa eta garaian garaikoa jatea, hori dalako gertuen daukaguna eta hori dalako jasangarriena dena azkenen. Eta horrekin batera, natura aldik eta gehien errespetatu ekoizten dien produktuak izan daitezela eta ekoizleak ere duintasunez bizitzeko aukera izan dezala. Bere lana baloratu izan da dela eta prezio justu batean
ordaindua. Bueno, balioak maila asko daude, ez, balioetan. Eta lehenengoa bentze da ezagutza bera. Osea, ezagutu egin behar duzu, zer jan behar duzun, zer balio duzun eskuetan, eta gero bestaldetik ze prozesu doian gauza bakoitzak. Osea, hemen diruakin faten da denda batera eta erosi egiten da. Hori da balio bezala jartzen da bilena gizartean, eta ez da hori benetan. Osea, benetan da, balioa da gauza bat egitea eta sortzea kosta dela. Kosta zaio norbaitei, kosta zaio modu batea edo bestera. Eta gero hori jarri da mailan gainean. Orduan, umeek jakin behar dutena da, zer dan hori. Osea, ez datorrela beti izaten dena esnea tetrabiketan. Osea, hemen berdura nola lantzen den, zeinek lantzen duen, eta bertako ekonomia zer dan ere bai. Bueno, abeltzaintzari buruz, igual gure naturi manteniruten laguntzen da biela. Aramaixo baten, espalego behirik, espalego ardirik, espalego bihorrik, aramaixo esan izango aramaixo. Aramaixo oinda politxe, oinda erakargarrixe eta guk itxen gauen lanan ondorixo baten da itxik. Herrixen bertan lan itxie asko balio dago. Eta gero, naturan bebai eta lurrakin kontaktuan ibiltziek onura pilo bat dauko eta ni posi bizinaz lan honekin. Nekazari gehiago egoti eta movimentu gehiago hortuakin eta movimentu gehiago egoti beste batzuk animatu daitezela, posible da, lan hau aurrera tati eta hori. Bueno, jakin biko loke ume bat epe bai, por ejemplo, zebadero ero industriak dauken gizentzeko, animalizek gizentzeko lekuetan, txal batei sartuaz bat, kortara sartuaz bat, igual 6 injezio emuten zi alde bakotxetik, geixotasunik ez daixen hartu, eta guk hori aramaixo baten eta gumoroko baserri txar txikinok, guk olako gauzaik ez dago erabiltzen. Eta gero naturakin errespetu bat erabiltzen gau. Hor bestiok dana da, botaten daue txargisa mordo bat terrenuetara, eta ez daue medioambienteki, ez daue errespetetan natura. Eskola eta ikastola elkartu ziren 78-80 urte inguruan edo. Eta bazeuden erdaraz behite zutenak, batzuk euskaraz iteken duen klasia, baina zeuden klasia bakoitzan zeuden batzuk erdaraz esplikatzen genienak. Ezekiten euskara eta zeuden bietakoak elkartuta. Bueno, hizkuntzaren gaixek beti diez oso konplexuak. Hizkuntzaren transmisioa nik eskolan betik ikusi dut ordura handia, konpromiso handia, irakasle askoren partetik. Gaur egun hizkuntzaren transmisioa betiko galdera korapilatsua da. Oso importantea dana da umeak eukitzea hizkuntza aberats bat. Gure kasuan, euskera. Esperientzia eukitzea ikaskuntza sakona hizkuntza batean. Ze horrek emango dio hegalak beste hizkuntza batzuk ikasteko. Bueno, egisa da euskararen transmisiorako funtsezkoa dela eskolaren papela. Baina ez da nahikoa. Nik uste dut familia giroko transmisioa ere funtsezkoa dela eta beharrezkoa. Behar bada familia ereduak aldatu dielako, gure etxietan gutxi hau da aititxe eta mamak.
Eta nik uste dut eurangatik jaso dugun transmisioa dela apur bat indartu beharrekoa aurrera begira. Ez dakit, nik ikusten dut gure aurrekuek toponimian zenbatek isien, eta nik haren 10 ez dakit, ez da orduen, pentsetan dut, ez, eta beste herri batzuk, Ameriketan eta barrez, euren kosmobizinoa be hizkuntzarekin oso lotute daukieta. Uste dut hor ariketatxo bat badauko leiteko, ez? Euskerie, zure galderia erantzunez, esango nuke bai ez bermatute dauela, ez da, belaunaldi desentetan, bueno, hori koipestatu samar dauela. Baina, arekin batera, euskal kultura, azken finean, ez? Transmitio biko eukela, eta hori igual getxu eukostetan da, afekto hori edo ez dakit ez, maitasun bioskadatxo hori transmitiotia. Ze fruitu ekarriko lituzke herri kurrikuluma martxan jartziak? Orain arte herri kurrikuluma ere egin da. Urtez urte, haurreskuntzan batez ere, herrian izan ditugun gauzak aprobetxatu dira, bertako irakasliek ezagutzen zabilako bata edo bestia eta joaten ziren haren etxera, edo haren baserrira, edo haren edo zer ekartzen zauen ipuin bat kontatzeko, edo kantu bat asmatzeko, edo krema egiteko, baina, klaro, konturatzen gara, eskolan bakarrik ez dare Aramaioko irakasliek. Orduen, Aramaio ezagutzen ez dutenak ere badaudela, eta herri kurrikuluman bitxartez, maila guztietan eukiko geunke aukerie, pixka bat dana programatute eukiezkero, adibidez, landareak landu behar direla lehengo mailan, lehengo mailako irakasle batek jakingo leuke landarea proiektuan barruan Aramaixok ze aukera moten dotzan. Eta ez dauka zertan persona hori ezagutu behar, badaukalako norekin kontaktatu eta zer egin dezakeen programa horretan. Eskola eta herriaren arteko harremana oso importantia dela, pentsetan jat. Azkenean eskola herrian dau eta herriko zati bada. Eta ikasleak eta eskolan lan egiten dugun guztiok herrian bizi gara, guztiok igualez, irakasle guztiok ez, baina ikasleak bai, eta noski ezin da banandu herriaren bizitza eta eskolako bizitza eta ikasketak eta bizitzen dana eskolan, noski. Eskolako udalak nik uste lehenko eta behin esan bidotzola da, ze askotan umiek gutxi esten die, edo gutxi etxi, ez? Igual nagusixen gauzak eta umien gauzak bere izten diela, baina umiek beste dozein Aramaixotar moruen Aramaixotarra die, eta garrantzitsuek die herrixendako eta herrixetanok itxen dugu, ez? Bai, umiek, nagusixek, helduek, adinekoek, ez adinekoek danok. Badaukagu jubilatuak, laguntza handia ematen dozkuena, orain arte, orain dela gutxi, egin gendu aintzinako jolasak, landu genituen, gai bezala eskolan, eta joan ginen eta laguntza eskatu genien jubilatuei. Egon ginen egun baten, ikastolako umiei erakusten jolas horrei danok. Ez zauen denbora asko emun, baina behintzat eurandako ezauneitzeko moruen. Orduan, ezautu entzun injaue. Euskara egunerako ebile ginen pixkatxo bat arratzalde baten joko batzuk erakusten, gazatea baterako kanikaka, txikolan, txapaka eta balan ez. Eta oso joku polita diez, eta nik merezi duela horre berriro, gutxienez, informazio pizkatxo bat daukide izan nola jolasten genguk, eta, merezi du. Mobila pizkatxo bat kendu eskuetatik eta holako joko batzuk erakusti, merezi du. Nolako Aramaio amesten duten? Aramaio bizi bat, zango nauke. Bakoitzak bere eremutik, eragiteko almena dauken einien, horre nahi movimentu mungutzen Aramaio bat.
Neuetzako bieda lana gehiago kultura aldez, eta adibidez umeakin lana bieda nik usten du, hori proiektu polita izango leke, bai udaletxea eta ikastola ez gauza guztiakin, baina segun ze ekintza lan egin elkarrekin, eta hori, kultura gehiago sustatu. Eta gero bebai, ez dakit izango kultura arloa, baina hortari turismo rural sostenible. Neuetzako hori izango da Arameixoentzako oso interesgarria. Zergatik gu daukagu hemen materia prima hortarako, ez da behar inbertsioa ondize, eta izango leke oso ona Arameixoentzako. Alik eta buru jabena. Gu saiatzea hemen elikadura buru jabetza hori lan zen, beste eremu asko ere badaude eta aukera asko ere badaude herrian, bai energia iturriak diela, bai aisialdia dela, bai hezkuntza dela, ezta? Kanpoko alik eta menpekotasun gutxienekin gure buruan jabe izatea. Orain arte ikusita entzundako dana da herri kurrikulum bat, danon artean erabaki beharreko gauza bada Arameixoko umiek ze balore eduki beharko leukien eta zertan oinarritu beharko litzakien beraien herri jakintza guzti hori, orduan hemendik aurrera daukagun lana oso potentia da eta danon laguntza beharko dugu, danon artean erabaki eta aurrera eraikitzeko danok nahi dugun etorkizuneko Arameixo.